Kaixo, Google Kalendarren deialdiak, eginkizunak grabatzeko 3 aukera daude. Lehenengoa da, klikatzea plus honetan. Klikatu eta gehitu izenburua, gehitu data, ordua eta datu guztiak. Hori da bata. Bigarren aukera da, jarri zagua nahi duzun dataren gainean eta behin klikatu. Behin klikatzen baduzu, irekitzen da leiho hau eta izenburua, ordua eta ze egutegian jartzeko deialdi hori aukerak dituzu. Hirugarren aukera, guk gomendatzen duguna, da jarri zagua dataren gainean eta bitan klikatu. Bitan klikatzean irekitzen da leiho hau. Eta leiho honetan bai, jarri izenburua, egun osokoa gertaera bada, desaktibatu hau eta jarri ordua, errepikatzen bada, erabili aukera hau. Noiz errepikatzen da? Egunero, astero, edo pertsonalizatuta. Hemen, aukera dezakezu, maiztasuna. Jakinarazpena jaso nahi baduzu, utzi horrela, edo kendu jakinarazpena. Oso garrantzitsua da, jakitea non gorde nahi duzu deialdi hau. Egutegi pertsonalean, beste egutegi batean, kontuz honekin. Eta bukatzeko, nahi baduzu gehitu hemen azalpena. Gorde baino lehenago, deialdi hau parteka dezakezu. Bilera honetara gonbidatuta baldin badaude 3, 4 edo 10 lagun, idatzi hemen helbideak. Behin idatzita gonbidatuen helbideak, kontuz, zer egin dezakete gonbidatuek? Beste batzuk gonbidatu, bai, ala ez. Gertaera aldatu, alda dezakete ordua, gai ordena, kontuz honekin, eta gonbidatuen zerrenda ikusi. Erakunde berekoak badira, berdin du, baina kontuz, gurasoei zabaltzen badiezu deialdi hau, beti izkutatu gonbidatuen zerrenda, pribataltasuna mantentzeko. Behin datuak beteta, gorde, gonbidatuak daudenez, Googleek eskatzen dizu ea gonbidapena bidali nahi diezu, bai, bidali, eta errepikatzen denez, gure egutegian agertzen da, bilera hori, asteazkenero. Gonbidatuek nola ikusiko dute deialdia? Ikusiko dugu. Korreora ailegatzen zaie mezua, gonbidapena, Gmailera, eta irekitzen badute, 3 aukera daukate. Joango zara, ez edo agian. Baieztatzen badute, joango direla, zuzen, egutegian, agertzen da bilera hori. Eta, irekitzen badute deialdia, hemen daude datu guztiak, eguna, ordua eta garrantzitsuena gai ordena. Horrela egiten dira deialdiak Google Kalendarren. Eskerrik asko, agur!